Ongi etorri geltokia. Saio honetara Amaia Oka, Izarkom kooperatibako kidea. Eta ongi etorri Ibon Txoperena, ongi esan dut. Bai, eta zuzara edo zaitugu EHko Euskal Herrian telekomunikazio sare publiko eta komunitarioko partaidea. Esan dituan bezala, ongi etorri geltokia saio honetara. Geltoki zar batean gaude, gauza zarrak agian berritu beharko ditugula aldarrikatuko dut hemendik, baino garbi dago gaurko gaiak berrikuntzarekin zerikusia daukala. Internetez ari gara, digitalizazioaz ari gara, beti edozein gogoeta abiatzen dugula, esperientzia zehatz bat bilatzen dugu, esperientzia zehatz horretatik hausnarketa esparru bat zabaltzeko. Eta gaur digitalizazioaz eta internet eskubideaz hitz egingo dugu. Horretarako Izarkomen adibidea jarriko dugu mahai gainean, eta gogoeta espazio honetatik joango gara eskubide den horren inguruko gogoeta zabaltzea. Beti ere, edozein gairekin egiten dugun bezala, jasangarritasuna eta iraunkortasunaren ikuspegitik helduko diogu aferari. Ongi iruditzen baldin bazaizue, bideotxo batzut grabatu genituen Izarkomen, edo Izarkomeko partaide batekin, etzinen zu Amaia izan, baino tira, zure lankide batek gogoeta interesgarri batzuk egin zizkigun, eta hortik abiatuko dugu, gaurko gogoeta, zein izan zaizue? Ados, konforme. Eki jogun lehenbiziko bideoari. Izarkom telekomunikazio operadore bat da. Telekomunikazio operadorea zer da? Internet eta komunikazio zerbitzuak ematen dituen eragile bat, talde bat edo enpresa bat. Eredua eta helburua die gehien bat bereizten gaituztenak operadorea handiengatik. Eredua, gure eredua delako kooperatiboa, hau da ez da enpresa jerarkiko bat, baizik eta kooperatiba bat da, eta kooperatiba moduan lan egiten dugu, hau da, bazkide guztiak dakate eskubidea Izarkomen norabidean parte hartzeko eta erabakiunetan parte hartzeko, eta beste alde batetik, helburua da Euskal Herriko ahalik eta herritar gehienei internet edukitzeko eskubidea bermatzea. Lehenik eta behin Amaia, Izarkom eta bere egitura eredua. Noski internet eta interneten eskubidea bermatzeko ezinbestean jartzen duzue baita ere, zerbitzu hori ematen duen entitate horren egitura eredua, kooperatiboa da, eta nolabait ere izaera demokratiko hori eukitzearen beharra ikusten duzu, ez? Zergatik egiten duzu lotura hori? Azkenin, guk, esan du hasierrek bidean, ez? Operadora batek egiten duena da, zerbitzuak eskaini, kasu honetan herritarrei. Guk argi daukagu, zerbitzu horiek herritarrentzako direla, eta herritarrek kudeatuak behar dutela izan. Beraz, forma juridiko egokiena edo, kooperatiba ikusten dugu. Azkenean bertan badirelako beste zenbait erabakigune herri horrek edo bazkide horiek parte hartuko dutenak, ez dela batzarra, dela batzar nagusia dela erabaki horiek hartuko dituen gunea. Gero badire beste arlo batzuk eta beste gune batzuk, baina hor dago indarra, ez? Kooperatiba batean. EHkometik garbi daukazu ez, sare publikoa, komunitarioa izan behar dela, beraz zerbitzua eskaintzen duen egitasmo horren izaera kooperatiboak ere garrantzia hartzen du. Nola ikusten duzu zuen ibilian edo zeloturak dituzue baita ere Izarkom zerbitzuarekin? Aditzen nahien edo zeinentzat pixko diferentzia ikusteko, EHkomen sortzen duguna pixko da azpiegitura bat, non Izarkom bezalako operadore batek bertan eskaintzan duen bere zerbitzua azpiegitura horren gainean. Eta, gure izaera kooperatibo horren baitan, guk ere azkein uste dugu proiektura lotzen den edozein izan barrela proiektu horren partaidere bai, eta hortaz gure kooperatiba integral bezala, baitu bai bazkide laguntzaileak, bai erabiltzaileak ere, eta bertzaletik honen gineakteke langileak. Denek osatzen dugu azkenin proiektua eta dena gara proiektuaren partaide. Beraz, harremana garbi badagoela, eta harreman honetatik bilatzen dena da internet eskubidea, bermatzea. Azaldu iguzue, zergatik internet da eskubide bat?
Bueno, guk uste dugu eskubidea dela, baina batez ere Nazio Batuen erakundeak aitortu zuen eskubidetzat interneta. Beste eskubide asko daude bezala, interneterako konexioa edukitzea eskubide bada, eta eskubide den heinean bermatu beharra dago mundu guztiak baduela bertarako sarbidea edo irisgarritasuna. Hori da, azkenin gaur egun edozeinak egin martxun hainbat tramite bai hezkuntzaren baitan bai osasungintzan edo administrazio publikoarekin internet erratela haitxun nahita ezkoa dela eta orduan honek azkenin bertze eskubide horietara sarbidea lortzeko beharra dagoen eine hortan telekomunikazio edo internetare eskubide bezala bilakatzen ditu. Nik jendea, hau entzuten ari den jendeak ulertu dezan, egin dezagun ariketatxo bat, nun ulertu behar du Euskal Herriko jendeak, ez dagoela bermatua eskubide hau. Goazen geografikoki kokatzea, hitz egiten duzu herri txikietaz, zenbait auzoetaz, Bai. egin argazkitxo bat. Bai, mesedez. azkenin herritar batek ez du internetako sarbidea bermatua izatea da bai faktore sozioekonomikoengatik eta baita ere faktore geografikoengatik erran bezala Euskal Herrian aunitz ematen dena. Orduan, emagun herri txiki bat, egun biztanletara ietzen ezten herri bat, orduan, merkatu hontan erabakiak enpresek azkein dirun arabera hartzen jozte. Orduan, ez dute erabaki bat hartuko, non erabaki horrek ez dien bermatzen, diru irabazi jakin bat. Orduan, gu azkein irabazi asmo hori gabeko kooperatiba ere izan da, ez gaitu diru bakarrik, ez gaitu diruk baldintzatzen erabakiak hartzeko, baizik eta hemen Euskal Herritaron eskubide bermatze horrek. Eta orduan, ikusi barra herri jakin horiek edo auzune jakin horiek konexio gabe daudenak nola mataltzaien konponbide bat denen artin, bai gure artin, bai bertako administrazio eta herritarren parte hartzearekin ere, eta horrela arazo horri konponbide bat eman. Horre, arrazoi sozioekonomikoak ez, aipatu ditu honek. Azkenean askotan pentsatzen dugu ez, herri txikietan eta pixkat, hirigunetatik aparte dauden zonaldeetan, baina pandemia garaian oso argi geratu zen ere, arrazoi ekonomikoengatikan jende askok ez zuela interneterako sarbide hori bermatua, eta eskolak itxi zirenean eta etxera joan behar izan zutenean ikasleek eta etxetikan jarraitu klaseak askok ezin izan zuten hori egin, eta azkenin, horre ikusten da ere, nortan eskubide hori, ja ez bakarrikan interneta eduki eta aisialdirako, baizik eta klaseetan eskola egin alizateko, ez zegoen bermatua hori, eta inorri etzaien okurtu, gure bazki bati bai, baina horre erakunde publikoek eta ez zuten esku hartzerik egin, horrelako arazo batean ere bai ez. Bueltatuko gara Otsagira, Otsagin grabatu genuen, Izarkomen bertan lanean ari zineten, horrelako herri bati irtenbideak eskaintzen noski, azaldu duzuen bezala, eta bueltatuko gara eta pixka bat hortaz arituko gara, bai? Oligopolio eta horrelako enpresek sortzen duten egoera horren ondorioz zer dagoen eta pixkat zer irtenbide eskaintzen den. Bai, Izarkomek apostu egiten du herri txikietan interneta jartzeko, ez dugu apostu egiten herri txikietan bakarrik jartzeko, Izarkomek esan dugu bezala, Izarkomek apostu egiten du Euskal Herri osoan interneta jartzeko, baina oso berezia da herri txikietan interneta jartzea, ze operadore nagusienek edo gaur egun oligopolia daukaten operadore nagusi horiek beraien helburua ahalik eta etekin ekonomikoa handiena atetzea den heinean, herri txikietan jende gutxi bizi den lekuetan eta beraien irabazi rendimendu hori atetzea zailagoa denen lekuetan askotan ez dute interneta jartzen edo komunikazio kanal hori jartzen. Orduan, Izarkom alderantziz, Izarkomen helburua ez denez dirua irabaztea, baizik eta eskubide hori, lehen esan dugun eskubide hori bermatzea, guk alegin oso berezia egiten dugu, herri handietan, hiri handietan daukaten komunikazio eskubide berbera eiantzeko eduki dezaten. Bueltatzen gara kontzeptu horretara, ez? Bermatu egin behar dugu merkatuak eta merkatu interesek bermatzen ez duten hori. Baina guazen jendeak ulertu dezan edo nik neuk nire horrek ulertu dezadan. Zer behar du herri txiki batek edo ze behar materialak egoten dira eskubide hau bermatzeko?
Bueno, gaur egun internet sare bat edatzeko baire hainbat modu, toki gehienetara edatu nahi dena edo edatzen dena da zuntz optiko bidezko interneta. Gaur egun internet konexio duin bat bermatzeko egokiena izan daitekena. Erramezela, faktore geografikuk ere baldintzatzen dute azpiegitura hauen eraketa, eta zenbait gunetan irrati bidezko proiektuak eta ere sortu daitezke. Kontua da, azkenin horixe, herritar baten etxe bizitzara haietu alizate internet konexio duin bat, emanen dion aukera lan iteko, hezkuntza osasuna eta barrekin harremana izateko, eta egunerokoan behar duen egikaritzabiek egin ahal izateko. Azkenin teknikoki ez da oinolako problema ekan edo zein lekutara eramateko interneta. Kontua da, ze interes dagoen bertara eramateko, ez? Piskat komentatzen zena bidean, da lehen ere itzen duguna, gaur egun interes ekonomikoek bideratzen dute internet konexio bat nobra baitera iristea edo ez. Azkenin, izarkomen kooperatiba izateaz gain, irabazi asmorikan gabeko kooperatiba bat gara, eta gure helburua da internet hori bermatzea, beste helburu batzuk ere barne ukita, baina oinarrizkotzat internet konexio hori ere bermatzea leku guztietara. Orduan, guri ez zaigu inportikan bertara eramatea, nonbait ez, otxarira ematea internetak etekinak karriko digun edo ez, baizik eta eraman behar da, ze bertan behar dute. Orduan, izarkomek beste leku batzutatik lortuko ditu irabazi horiek, azkenean, enpresa bat da ere bai ez, kooperatiba, baina irabaziak eduki beharra ditu. Kontua da, nun sartuko ditugun berriz ere irabazi horiek. Horrelako proiektuetan, da beste askotan ere bai. Karo, azpiegitura material hauetaz hitz egiten ari garenean, horrelako udalerrientzako, edo udaletxeendako, edo herriendako, edo etxeentzako, baserrientzako, kosto ekonomiko bat suposatzen du. Lurra mugitu, zuntza sartu, beste leku batzutan errepetidoreak jartzea. Azken finean, inbertsio honetara iristeko ze baliabide ditu herri txiki batek edo norbanako olako etxe bizitza batek. Bai, hori da, Amaia Grando bezala, irabazi asmorik gabeku gara, lortu harra ere ez, baliabide ekonomiku beti lortu harra ere, proiektu hauek aurrera aterial izateko. Eta hortoko bai eskatzen da, zenbaitetan herritarren aplikazioa ere, administrazio publikoana ez gain. Azkenin, haunistan inbertsio bezala ere ikusten da, ze zuk, herri batek edo herritarrak ere lagun ematen duen ekarpen hori interneta bermatu ahal izateko, inbertsio hori egiten du proiektu batin, non proiektu horren partaide izanen den. Azpiegitura hori azkenin berare azpiegitura horren jabe edo partaide izanen da, eta berak hartu gotxure horren inguruko erabakia. Orduan, jakin barra du, proiektu batin laguntzen duen hori, ez dela ematen du ekarpen ekonomiko hori lagunduta, azkein proiektuaren jabe ere badela. Eta jabetza horri helduta, hemen oso interesgarria iruditzen zaidana, internet eskubidea bermatzea gauza bat da, baina azkenean ere burujabetza ariketa batetaz ari gara, ez? Azken finean, norenak diren instalazio horiek inporta du. Eta instalazio horiek aurrera eramateko gobernantza ereduak ere inporta du. Askotan, gure eskubide hori bermatzen duena enpresa bat da, eta enpresa horrek iturria ireki edo itxi dezakelako, iturria berea delako. Beraz hemen zuek ere burujabetza ariketa bat eskaintzen diozu, herri horri. Instalazioak zuenak izango dira, eta iturri hori zuek zabaldu eta itxiko duzue. Bai, azkenin, zuk diozuna, enpresa batek jartzen baldin badu bere azpiegitura bat, eta azpiegitura hori beria da, berak ireki dezake eta alokatu dezake beste enpresa batzutara, baina berak jarriko ditu arauak. Arau horiek, jabetza hori ez baldin bada enpresa pribatu batena, baizik eta publiko eta komunitarioa baldin bada, arau horiek ez dira enpresa horien interesekoak izango, baizik eta herriaren intereserakoak. Orduan, herriak erabakiko du, zertarako, nola, nondik eta zentzuk izango diren zeak, ez? Azkenean, guk pixkat
askotan telekomunikazioen kontuak eta oso zailak eta arrotzak izaten dira mentalki, orduan guri gustatzen zaigu ere bai, pixkat beste beste zerbaitekin edo konparatzea, ez? Askotan egiten dugu karretera baten konparazioa. Zuk enpresa batek montatzen baldin badu karretera bat, enpresa horrek esango du nor ibiliko den karretera batatik, ze zentzutan joango den, ze zentzutan ez, eta igual zuk daukazun beharrak ez du horrei erantzungo, ez? Ez dakit imaginatu. Osatu dute, ez dakit nire karretera da, eta nire karreteratik bakarrikan ibiliko dire kamioiak. Azkenik kotxe bat daukat, baina karretera hontik ezin duzu ibili, ze karretera hau nirea da, eta nik esaten du nola ibiliko zaren. Orduan, karretera hori guria baldin bada, publikoa baldin bada, guk erabakiko dugu, kamioen nahi ditugun, kotxe nahi ditugun, ze koloretakoak izango diren, nola izango den, ez? Piskat hau da, hori da oinarria ere bai telekomunikazioetan. Eta gobernantza eredu hori nola ikusten duzue? Tokiko instituzioetatik kudeatzen den eremu bat, edo, ez dakit, zentralizatuagoa izan beharko litzatekeen eredu bat. Esan nahi dut, askotan publikoan ikusten dena ez, Nafarroaren kasua hartuko bagenu, Nafar gobernuak ziurtatu beharko luke, eta bermatu beharko luke, eta nolabait ere horrek ere gobernantza espazioa gobernu horren egiturara lijoake. Eta beste kasu batzutan, komunalen, herrilurren adibidearekin, hain zuzen ere, tokiko entitate horiek daukate gobernantza espazioa, eta bertatik kudeatzen da nola ikusten duzue? Bai, guk sortzen dugun edozein sareren jabetza edo erabakitze eskubide hori uzten du hiru erpineko ardatzat osatuz, izan liratekena bai bertako herritarrak, baita ere tokiko administrazioa edo bertako administrazio publikoa, eta hortaz gain tokiko eragileak edo sare hori erabiltzeko interesa duen irrati libre, telebista edo tokiko komunikazio talde. Orduan, uste dugunare da pixkot, zenbat erabakitze gune hori, zenbat eta hurbilagokoa izan ez, pixko buru jabetzarekin ere lotuta, bertako herritaren behar du interesak ere, segurenik erraisago aseal izanen dire. Tira, Otsagira buelta bat egingo dugu berriro ere, azkeneko bideoa ikusiko dugu, eta honekin emango diogu gaurko solasaldiari errematea, ongi iruditzen bazaizue. Internet eskura edukitzea gaur egun oso garrantzitsua da. Lehendabiziko gauza, komunikazio eskubide hori bermatzeko, hau da, jendea informatuta egoteko, baina beste alde, herri bezala, bai osasungintzan, bai hezkuntzan, bai herri antolakuntzan, hainbat sektoretan komunikazio iturri ia bakarra bihurtu da. Orduan zer gertatzen da, komunikazio bide hori ez daukan jendea, nolabaiteko bigarren mailako jende bihurtzen da, edo bigarren mailako herritar bihurtzen dira. Orduan, Izarkomek ikusten du interneta ez oziorako baliabide bat bezala, baizik eta herrigintzarako baliabide eta eskubide estrategiko bat bezala. Hemen gauza batek arreta deitzen du, ez? Internet dela ia komunikazio iturri ia bakarra. Horrela esaten digu, ez? Osasungintzarako, hezkuntzarako, harreman ekonomikoetarako zinbestekoa. Horrek beste gogoeta bat pizten du. Internet balin bada harremantzeko espazio edo komunikazio ia bakarra, horrek ere bere arriskuak dituela, ez dakit okurritzen zait adibidez herri baten idiosinkrasia, kultura, hizkuntzan eduki dezakeen eragina. Zuek ez diozue modua kritikoan begiratzen interneti, alegia oso modu kritikoan begiratzen diozue, benetazko arriskuak dakarzkielako bere horretan, ez? Bai, azkenen, guk oso kritiko begiratzen diogu guztiari, eta esan dut ez bakarrikan internetari, ekonomiari, arlo guztiei, ez? Hor, kontua da, interneta erraminta bada.
Eta erraminta guztiek bezala, badituzte bere alde onak eta bere alde txarrak edo arriskuak. Azkenin, aizkora bat bezala, esan dut, aizkora batek oso lagungarria izan daiteke aizkora bat, baina ez badakizu erabiltzen oso arriskutsua izan daiteken bezala, interneta ere bai, baditu bere zeak, ez. Arrisku egin komunikatzeko eta zertarako balio duen badakigu denok, ez bakarrik aisialdirako, baizik eta komentatzen zena, ez? Bai medikurako zita bat hartzeko, bai edozein kudeaketa administratibo egiteko gaur egun. Baina hortaz haratago ere ez, kontu ibili behar da azkenean, honek ere eramaten gaitu eta bideratua dago askotan sari sozialen bidez, o beste individualismo batera, ez? Eta horri igualde bai kontu ibili behar da, zu komentatzen zenuna, ez? Herri bateko edo idiosinkrasia horretan, hizkuntzan ere bai, ez? Pixkat ze arrisku eduki ditzazken, pixkat hori beste begi batzuekin begiratzea da kontua eta ez, ibaiak eramatia baizik eta. Azkein ez dugun hasi barrere, gauza da interneterako sarbide hori bermatzea, eta bertze gauza da internet hori nola erabiltzen dugun, bertatik azkein zer kontsumitzen dugun. Eta hortan bai ere hori garrantzia handiko zerbait da, aipatu zuenagatik, azkein bertatik ze kontsumitzen dugun, zer hizkuntzatan, ze kontzeptu, eta bere biziko garrantzia du, eta hortaz guztegu proiektuak azkein herrigintzarako proiektua direla, erran bezala, ia aukera bakarra komunikazioen arlun internet izan eta bertan bermatuara dulkoz ere, gure kultura eta hizkuntzaren edukiak izan daitezke. Nola jarri daitezke mugak zentzu horretan edo nola egin daiteke ikuspegi kritiko batetik zerbitzu hori eskaintzean, gure alde jokatzen duen baliabide bat izatea eta ez gure kontra? Hausnarketa asko guaindikan egiteke daude horrela bai, ez? Azkenean oso denbora gutxian, ni behintzat analogikan ezin naiz eta orain digitalean bizi naiz, eta gaur egungo nerabeak digitalizatuak ezi dira eta hazi dira. Orduan pixkat oso epe motzean emandako aldaketa izugarri handi bat izan da, orduan hausnarketa asko oraindik daude egiteke. Hor kontua da, ez, hausnarketa horietan ere kritikotasun batetekan behiratzen. Adibidez, orain dela gutxi gainera hitzarmen atera dugu gida bat, pixkat nerabeei heldu onaldetikan nerabeei lagundu ahal izateko lehenengo eramangarrietan, mobiletan laguntzeko, pixkat ez, ikusi daitin erraminta bat badela, baina nola erabili guzti hori, ez? Azken hor ze kontsumitzen dugun eta hori dena azkein norberak ikusiko du, norbaren erabakia da, bai jakin barra gula, herritarro kontzientzia minimoa hartu barra gula honen ingurun, eta horrekin dago ere pixkot buru jabetza hori lotua, energia edo elikagaien mundun buru jabetza nahiko sartua dugu ez burutan, igual telekomunikazio mundu honetan ez. Eta azkein burujabetzatik erran nahi da, burujabe izanek guk hartuko txugula, ez gure telekomunikazio azpigituren erabakiak, eta erabakitze gunea bertan izate hori garrantzitsua da, baita ere honen ingurun, honekin ze lortuko den erabakia izateko. Hor gogora etortzen zait, herri txiki batean bizi garenok, askotan jasotzen dugun egoera batez, hiritik herriari begiratzen zaionean, askok pentsatzute gainera modu kritikoan egiten dutela ekarpen hau, eta ze romantizaziorako joera dagoen, ez? Askotan esaten dute beren oporrak pasatzea edo asteburu bat pasatzea dijoa zenean justu internetik ez dagoen eremu batera iritsi eta ze ongi hemen deskonektatua, ze ongi bizi garen, ez? Eta bukolismo hori, exotismo hori bilatzen da, eta bertan bizi denak alere urrengo egunean han bizi behar du, urrengo egunean medikura zita hartzeko internet behar du. Esan nahi dut, ez zaio ere kritikotasunetik begiratu baino erromantizismo eta modu ingenuo batean begiratzen afera honi? Ni iritikan etorrita, nik ere holako akitetxot. Igual, batean ninjoa eta pixka deskonektatzea azkenean egunerokotasuneko azelerazio horretatikan eta saretatikan eta internetatikan eta deskonexio hori egitea eskertzen dut. Igual ikasi behar duguna da ere bai, hirian gaudenean, deskonexio horiek ere egin ahal izaten.
Baina egia da ere bai, azkenean nik ezingo nuke horrelako egoera batean egunero bizi, esan dut, bizitzeko oinarrizkoak behar dituzu. Eta orduan oso polita izan daiteke asteburu batean joateko, baina kontutan izan beharra daukagu azkenean bertan bizi den pertsona horrek behar batzuk dituela eta behar horiek asetu beharko direla. Nola? Hori, azkein da, jende batek kustu modu zerbait exotikoa bezala herri txiki batera joan eta deskonektatzeko aukera hori ez, azkein aukera du. Deskonektatzeko aukera hori, bi aldiz pensatu ezkero, zuretzat aukera dena bertan bizien batentzat ez da aukera, ez da eguneroko bizitzen duna. Orduan bai, hortaz pixko zentratzen gara gu gaur egun, lan daguneko Euskal Herri hortan, guainekan ez dagoen deskonektatzeko aukera hori, ez? Deskonektatuak bizirelako. Orduan, bai, hor azkein, bi aldiz pensatu harra da, ez? Zara entzuen, ze ongi egun batzu deskonektatuak, baina, egunerokun hori dunantzat ez da seguraski sensazio bera izan. Garbi dago hemen errepikatzen den elementu bat, jasangarritasuna, iraunkortasuna, dena delako agartzen dugun gaia, burujabetza ariketa dago erdigunean. Gizarte burujabe, eta burujabetzarako ezinbestean ikuspegi kritikoak daukan garrantzia, eta norberatasunetik baino gizarteari begira kokatzearen beharraz. Artikulazio soziala, kohesio soziala, kooperatibismoa, gai ez gai azaltzen diren elementuak dira, eta noski interneti lotuta ezinbestean atxikita joan behar diren kontzeptua direla ikusten da. Gauza bat bai, internet bermatzen baldin badugu, Euskal Herri guztian, saio hau entzuna ahal izango da. Azken finean, geltokia bezalako programek ere bere tokitxoa daukatelako, hau ere komunikazioa delako, hau ere jakintza zabaltzeko bitarteko bat delako, eta geltokia gainera gogoetarako espazioak diren neurrian, horretarako esfortzua ere egin dugulako. Hau ezingo genukeen egin, zuek etorri izan ez bazinate, beraz, eskerrik asko Ibon, eskerrik asko Amaia, bertan egoteagatik, eta, geltoki honetan geldi egotearen epea bukatu da, eta orain mugitzea tokatzen zaigu, zuek segizuenean, gu gurean segituko dugu, eta bidean elkar topatuko dugu ziur. Hori da, eskerrik asko.